Jose Maria Lara, Madrilen jaio zen 1948an. 1985an hasi zuen zinemarekin harremana, Foto Finkoko eta kamera laguntzaileko zereginak betez, 16garrenean naidanez, Zergatik Panpox, Adios Pekeña eta Ander eta Jul filmeta. Beste teknikari batzuekin batera, Euskal Teknikari Zinematografikoan elkartea sortu zuen. 1987an Jose Maria Lara PC ekoiztetxea sortu zuen eta hor hasi zen bere bidea urratzen ekoizlea aitzindari gisa. Hala, 1988an Lourdes Bañuelosen No Estamos ekoitzi zuen. Orotara, ekoitzi dituen 40 film laburretan lehena izan zen hura. 1990an Alfonso Arandiaren lehen filmean ekoizle elkartu, ekoizle exekutibo eta kamera laguntzaile gisa aritu zen. El Anónimo Baia Papelón zen pelikula. 1993an Arantxa Lazkanoren Urte Ilunak filma ekoitzi zuen Euskal Mediarekin batera. Urte Ilunak zinemaldiko zabaltegi sailean estreinatu zuten. 1994an Elena Tabernaren Alsasua 1996 filmaz gain Justino un asesino de la tercera edad ekoitzi zuen. Ramon Barearekin elkarlanean egin zituen gero Adios Tobi Adios eta Muerto de Amor film laburrak. Eta Bareak zuzendatako Bill film luzeak ere ekoitzi zituen. Pekata Minuta eta El Coche de Pedales. Que te lo pide un amigo. Si sabes que van a ser 4 días. Harreman luzea izan du Larak, Asier Altunarekin eta Telmo Esnalekin. Txotx. Berrogei Ezetz. Topeka. Eta Sarean film laburrez gain, bi zuzendariek alboan izan zuten haien lehen film luzea zuzentzeari ekin ziotenean. Aupa Etxebeste. Film horrek 2005an Gazteriaren saria irabazi zuen Donostiako Zinemaldian. Eta zuzendari berri honenaren Goia sarirako hautagaitza lortu zuten. Daniel Calparsororen astapenak ere babestu zituen eta arekin lehiatu zen Veneziako sail ofizialean Aziegas filmarekin 1987an. Mercedes Alvarezentzat El Viento Africano film laburra eta El Cielo Gira sormenezko dokumental arrakastatsua ekoitzi zituen, era berean ekoizle lanak bete zituen Fidel Corderok zuzendutako La Fabulosa Historia de Diego Marín filmean. Aurrez aipatutako filmez gain Larak ekoitzitako beste lan asko eman ditu zinemaldiak. Arantza Ibarraren eta Alfonso Arandiaren Zigortzaileak eta Alberto Gorritiberearen Arrilla euskarazko filmak besteak beste. Larak 10 urtez Fizi zuzendu zuen Aurre eta Gazte nazioarteko zinemaren Madrilko jaialdia. Euskal Zinemaren galan emango diote gaur Zinemira saria Txepelarari bere ibilbideari aitortza gisa.